egoera aldatu egiten da erromatar garaian. Izan ere badakigu, lehenengo mendetik aitzina, batez ere Kantabriarren Baskoien lurraldeak erromatar imperioan txertatzen direnean, aztarnategi gero eta gehiago erakusten dutela kostaldean erromatar munduan integratuta dauden gizarteen presentzia. Adibide ezagunenetako bat izan liteke adibidez, Oiaso hiri erromatarra, garaiko zenbait autorek aipatzen dutena, gaur egungo Oiartzun toponimoan arrastoa utzi duena, eta badirudi Oiaso horren hirigune nagusia gaur egungo Irunen egon zela. Dena den badakigu, eskualdeko beste aztarnategi batzuetan ere, bazirela garai berean okupazioak, ez da? Hondarribian adibidez, Pasaiako badian, Donostian, Kontxako badian, eta bar. Beraz, badakigu garai horretatik aurrera, lehenengo mendetik aurrera, Kantauri itsasoko kostaldea txertatuta gelditu zela erromatar elkartruke horien baitan, eta portu jarduerak, komertzio jarduerak egin izan zirela beste portu batzuekin, ezta? Irungoaz aparte, aipa dezakegu baita ere Zarauzko adibidea. Zarautzen gaur egungo eliza dagoen tokian indusketa arkeologikoek erakutsi dute hainbat mendeko okupazio luze bat, dirudi Burdin Aroko zantzuren bat egon litekela, baina ez da sobera argia, eta erromatar garaian azaltzen dira lehendabiziko arrasto argienak, ezta? Lehendabiziko mendetik aurrera ikusten dugu aztarnategi hori egonkortu egiten dela, txertatzen dela portu dinamika batean, eta laugarren mendera arte behintzat horrela iraungo duela. Gero, antzinate berantiarrean krisi batean sartuko da, eta Goi Erdi Aroan garatuko da berriro, gaur egungo Zarauzko herrigunea. Aipa dezakegu ere Lekeitio, aipa ditzakegu hainbat portu horrelakoak, eta aipa ditzakegu baita ere beste mota batetako kokalekuak. Adibidez, industria bati lotutako kokalekuak, ezta? Eta kasu honetan aipatu behar dira bi getariak, bai Gipuzkoakoa eta bai Lapurdikoa. Bi kasuetan arroka osatutako kostalde batean kokatutako kokalekoak dira. Bi kasuetan ikerketa arkeologikoak egin dira eta erakutsi dute bertan erromatar garaian okupazio egonkor bat egon zela, eta baita ere arrantzari lotutako jardueraren bat egon zitekela, ezta? Bai balea ezurrak azaldu direlako besteak beste Gipuzkoako getarian, bai gatzaga industria bati lotutako zantzu posible batzuk Lapurdiko getarian. Eta hain zuzen ere, bi izen horiek hori erakutsiko lukete, bai? Latinezko ketariatik etorriko lirateke, eta pentsa dezakegu hori arrain industria bati lotuta egon litekela, Mediterraneoko eta Atlantikoko beste toki batzuetan ezagutzen diren industrien antzekoak. Beraz, lehendabiziko mendetik aurrera ikusten dugu erromatar munduan txertatutako euskal kostalde bat, eta pentsatu behar dugu, horrek ere erromanizazioaren adierazpen bat suposatzen duela, ezta? Historikoki beti pentsatu izan da, erromatar zibilizazio mediterraneo bat izan zela, batez ere, merkataritza, itsasbidezko merkataritza eta arrantza eta arrain industriak batez ere Mediterraneo inguruan garatu zirela, baina gaur egun Euskal Kostan eta beste eskualde Atlantiko batzuetan ikusten dugunagatik, badakigu, hori izan zela errealitatearen parte bat, bai, baina ez da errealitate osoa. Hain zuzen ere, Atlantiar kostaldeetan ere egon zela fenomeno erromatar bat, ezta? Erromanizazio hori noski desberdina izango zen, Ozeano Atlantikoak badituelako bere ezaugarriak, Mediterraneoak ez dituenak, baina ikerlari batzuek bi amariz deitu izan duten merkataritza bide bat marrazten aldugu, Londresetik Lisboaraino doana, eta beraz barne hartuko lituzkenak, bai Britaniar Irlak, bai Frantziako kostalde Atlantikoa, Euskal Kosta, Iberiar Penintsularen iparraldea, Portugalgo kostaldea, eta bertan pentsatu behar dugu mota desberdinetako, neurri desberdinetako portuak egongo zirela, aipatzen ditugun Irungo, Zarauzko edo Lekeitioko portuak bezala, eta egongo zirela baita ere, arrantzari eta arrainaren prozesatzeari lotutako industria batzuk. Bai gatzagak sortzeko, bai garun deitzen zitzaion konserbazio saltsa famatua prestatzeko, eta azkenean arrain produktu horiek beste eskualde batzuekin elkartrukatzeko, ezta? Beraz, erromatar garaian kokatzen zaizkigu Euskal Kostan eta Europako alderdi Atlantiko guztian modu egonkorrean itsasoari lotutako ekonomia bat erakusten diguten zantzu arkeologikoak, eta hortik abiatuta pentsatu behar dugu, imaginatu behar dugu garatu zirela gaur egun arte iraun duten bizimoduak, ekonomiak eta
eta itsasoari lotutako ezagutza